etxaburutarren. Mister Futbol entrenadoriak moduan kania sartzen. Erosketak danontzako egunero eitzen, ta bere berua dan hori ezartzen. Hazen nolako sukaldari edarra, entzalada indabata giarra, gure hauak botaten adurra da, ta gure sabelak emoten eskerra. Batzuetan Maxi Eroskira, bestetan Berkorekara, ta unzen be Mercadonara, beti semien sabelean ordenetara. Batzuetan Maxi Eroskira, bestetan Berkorekara, ta unzen be Mercadonara, beti semien sabelean ordenetara. Handera naizianago zizari esaten, niri be bueltak emoten. Aitor txikinari beberiak aguantaten, baina landa besokatik beti tiratuten. Zu bai beti emoten zeure berua, gu barriz izaten gara gerrerua. Ia laster aldatuten bagaran, bestelan ez da egongo zereginena. Batzuetan Maxi